GPS-ek DBH baten egitura bat dauka eta DBH 3 beste bat. Bat bin tartekatzen ditugu, hilean behin jogako saioak egiten ditugu eta beste saio guztiak gelan ematen ditugu. Eta gelako saioak beti egitura berdina jarraitzen du. Aurrena arreta jolas bat egiten dugu arreta gelara ekartzeko, bigarrenik arreta gugan zentratzen hasteko sintonia o meditazio txiki bat egiten dugu, txikia gero eta luzegoak, 2 minututik 10 minutu bitartera, eta eroia saioak daukan gaiaren arabera, hoi egituratu edo hoi lantzen juten gea, eta amaieran ixten da saioa, aste osorako gonbidapen bat eginez, etxean gauzatzeko, kalean, eta bar. Eta hori da egitura nagusia DBH bat bin. DBH 3 ez daukau arreta jolasik, sintonia batekin hasten gea, nolabait meditazio batekin, luzegoak izaten dira, 20-25 minutu bitartekoak, eta gero aste guztietan zehar egiten da gai bat landu, izan daitezke emozioak, autoirudiak, norberaren bizi proiektua, ezberdinak, eta hoien inguruko hausnarketak bakarkakoak egiten ditu ikasle bakoitzak bereak. Eta normalen bukatzen da baita ere, gonbidapen batekin, edo hausnarketarako bideo batekin. Irudi batzu proiektatze zaizkia eta horrek ze pizten duen beraiengan horren inguruko hausnarketa batekin ixten da. Batez ere barrura begirako hausnarketak. Hasieratik sortu zen ikusi proiektua espreski komunitate osoarentzako, bai guraso, irakasle eta ikasleentzako. Izanen azkeneko egia da pandemian geroztik bai agian gizarte mailan osasun mentalai eta ongizate emozionalai espazio gehiago eman diogu, behintzat ikastolan horrela ikusi genuen. Eta hasi ginen pixkat, adimen emozionala eta berez ikusi proiektua dator denok ikusiak sentitu nahi deulako, ez? Nolabait, aitortza moduan. Eta orduan, komentatu genuen, hasi ginen adimen emozionalako ikasgaiak pixkat txertatzen kurrikulumian, baino ikusten genuen ezin zala bakarrik hartatu ikaslea. Bere ingurua ikaslea za bakarrik ikastola batean dagoen eragile bat, bere etxean ere bai bada pertsona, eta orduan gurasoekin lanketa egiten hasi ginen, gurasoi beste espazio bat, ongizate emozionaleko beste espazio bat, eta beste dinamika desberdinekin lantzen zen espazio bat sortuz. Eta gero ikusi genune, ikasleak bakarrik adimen emozionalako irakasleak ez duela hartatzen, edo tutoreak, irakasle guztik hartatzen dituztela. Orduan irakasleentzako espazioa bai sortu genuen, eta adimen emozionalako eta ongizate emozionalerako espazioa sortu genuen irakasleentzako. 3 espazio horietan lehenengo urratsa da ikusia sentitzea. Hoi da helburua, eta hortatik ja sortzen dena. Nik uste hor oinarrixe dela kulturartekotasune. Azkenin ziberjazarpena landu izen deukiba programakin da bestela, baina ikaslik ikustie oso kultura desberdinetan arazo berdinek eta bizipen oso antzeku dauzkebela emateixo indar bat eta alde batetik eitebe empati hori piztu eta modu lerkorro baten ikusi ziberjazarpenan egoeri zein dan, eta gero bestetik ikusti ez, normala ez tala. Naiz eta kultura oso desberdinetan problema berdinek partekau, ez dala onargarrixe eta normalizazio hortatik ertetzeko aukera emateixe elkar ezautuz eta konpartiduz esperientziuxek. Askotan olako gaiak lantzen ditugunean, igual gelditzen da gehiago gelako eztabaida edo gelan hitz egiten dian gauzak, orduan izango liake pixkat hitzak, baina ekintzak azkenen izango liake proiektu honen baitan ikasleak eurak hainbat ekoizpen behar izan ditue.
izan galdetegi bat ikastolako realitatea ezauteko eta diagnostikoain, sortu gida praktiko bat pixkate online nola seguru ibili, gurasoentzako ere olako beste gida bat azkenean nerabekin sare sozialak eta internet nola landu eta nola jorratu, orduan, pixkatu izaukan, ezta? Hitzak hitzeitia eta Jonek esan duen bezala, ez? Pixkat empatia eta jorratzia, baina ekintzak azkenean komunitate osoan eragin, eta gero baita herrialde ezberdinen arteko kolaborazio hortan, denen artean ere eragin. Alde batetikan harremanak eta sendotzeko eta itxeko aukera do, azkenean eskutxuneko taldea DBH-ko mailako ikasleak osatzeugu, eta orduan inaitugun ekintzak eta aurrea eman alizateko beti do aukera harremanak sortzeko. Eta horrez gaine presentazioak eta itxea joten garen, eta beti do zer ikasila beldurra galtzeko, ekintzetan antolatzen nola jakin, ze bidetatik jo, nola iritsi ikasleen gana, eta holako gauzak. Nik uste arnasgune bat dela, beak esan duen bezala, behaientzako, talde bezala, baina ikastolarentzako eskutxun ere arnasgune bat dela denok aurkitzen dutelako nolabaiteko apoioa kursoan zehar momenturen baten eskutxunen gana jotzeko laguntza eske edo. Bai euskalduntasuna sendotze aldea eta bai ekintzailetasuna bilatze aldea. Bi gauza hoitan zentratutan ikustet. Nola hurbiltzen dian behaiek ikasle hoien gana, ikasle hoiak zeharremana duten beraiekin, beraiek LH eta HH-koen gana nola hurbiltzen dian, gurasoek ere nola ikusten duten lanketa hori hainbat ekitalditan urtean zehar oiotetan, euskeran egunean, ikastolan egunean, ikusten da talde sensazio bat. Eta nik uste hori gero herrira ere trasladatzen dela. Bi gauza azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, elkarrekin eraikitzeko aukera ematen die, eta egia da, disiplina barruan ibiltzen garenean, aukera eukitzen dugula elkarrekin eraikitzeko, baina disiplina artekoak beren beregi eskatzen digu elkarlanean eraikitze, eta nik uste dut hori ikaslek asko baloratzen dutela. Eta horrek aukera ematen du, elkarrekin eta elkarrengandik ikasi eta eraikitzeko. Eta gero bestalde batetik, ikaslek askotan eukitzen dutela impresioa arlo batzuetan, eta hau zertarako egiten dugu, eta hau besteat, eta egia da, disiplina artekoekin konturatzen direla, transferigarriak direla, disiplina batean ikasten dena bestean aplikatzeko eta sortzen duguna ekartzeko, eta oraingoan adibidez gurean fiki, bio eta euskerarekin, euskera disiplina arteko honetan, benetan iritzi bat sortzeko ematen du euskeratik bakarrik eraikitzen dela, iritzia ezagutzetan oinarritu behar da, eta hor iritzi zientifiko bat egin dute, ikerketa zientifiko bat egin dute, gero iritzia sortzeko, ez? Iritzi bat, ondo argudiatutako iritzi bat emateko. Orduan, benetan konturatzen direla, disiplinetan ikasten duguna, ez? Oso transferigarria dela beste disiplina batzutara eta gizartera eta bizitzara orokorrean. Nik uste azkenen edozein praktika filosofikok laguntzeiola ikaslea hausnarketako eta pentsamendu kritikoa garatzen, baina justu marrazketa formatu hortan iteak nolabait uztartzeu praktika filosofikoa izan daitekela zerbait konplexugoa, abstraktugoa, egunerokotasunen ikasleko ohituta dauden zerbaitekin eta zerbait divertigarrigoa dan beste praktika batekin marrazketa dela. Orduan iruditzen zait laguntzeula abstrakzio eta olako hausnarketa konplexugok pixka lurra hartzen eta modu divertigarrigo baten iten.